Administrazioak hiritarrengan eta hiritarrok administrazioarengan daukagun konfiantza maila hori elkarren artean lantzea litzatekeela ziurrenik proiektu partekatuak aurrera botatzeko eta aurrera egiteko daukagun aurrean erronkaren bat. Horrek esan nahi du alde batetik administrazioak ulertu behar duela inork baino hobetok hiritarrok ulertzen dugula eta badakizkigula zeintzu diren auzoen, lurraldeen beharrak, hori alde batetik, baina egia da ere eta zentzu horretan landu behar dugu eta autokritika moduan ere esaten dut, hiritarrok ere ulertu behar dugu, udala danok garela eta batzutan ulertzen dugula hor binarismo moduko erlazio baten baitan gaudela, kontestu batean hor dago udala eta hemen gaude gu, eta batzutan inkluso, sentitzen dugula haiek gure kontra egiten dutela batzutan, eta nik uste dut horren inguruan landu behar dela, ez? Eta ulertzea amankomuna balore hori, osea, guztiona dena eta publikoki, zaindu behar ditugun espazio horiek guztiak bien arteko, hiritarren eta administrazioaren arteko, behar bat eta balio bat izan behar duela. Eta nik uste dut zentzu horretan aurrera, egingo dutela proiektu asko.